paralizatu eta kaleak hartu ditugu altu eta ozen esateko. Ikasleok ez dugu genozidioa onartzen. Ikasleok flotilla babesten dugu. Ikasleok ez dugu Trumpen planean sinisten eta Palestina eskatu nahi badugu Israelen aurka borrokatu eta Israel suntsitu behar dugu. Ezer baino lehen gure babies adierazi nahi diegu ontzidearen parte diren kidei. Palestina suntsitu nahi dute eta elkartasuna desagerrarazi, baina ez duzue lortu eta ez duzue lortuko. Aurrean izango gaituzue. Palestinako egoera orain arteko larriena da. 70.000 hildakotik gora, beste horren beste gozez hiltzen eta Israel Gazan aurkako azken ofentsiba burutzen ari da. Jada ari da Trump eta Netanyahu Gaza konkistatu ondorengo planak egiten, baina Trumpen bakerako planak bakerik ez errez du. Gazaren okupazioa burutzeko plan kapitalista bat da, Palestinara konzentrazio esparruetara bidali eta Gazan hotelak eraikiko dituzte enpresariak aberasteko. Guzti horren aurrean, mendebaldeko agintarien hipokresia gogor salatzen dugu. Palestinar estatua simbolikoki aitortzen duten bitartean, estatu batuaken plana babesten dute. Gaza guztiz okupatzeko plana babesten dute. EAJ, PSOE, aurpegi zuriketarik ez. Bi estatuen konponbidea iruzurrutza da eta badakizue. Palestinak bizirautea nahi baldin badugu Israelen suntsipena aldarrikatu behar dugu. Bestalde, Palestinar erresistentzia defendatu behar dugu. Gaur gaurkoz, Palestinar herria guztiz desagertu ez bada, milaka palestinarrek estatu sionistaren aurka egindako borrokagatik izan da. Guztiaren aurrean, zerta egin behar duguna, gure ekarpena xumea da, baina ikusi dugu eragina badaukala, eta beraz ezinbestekoa dela. Batetik, Israelen aurkako boikotea egin behar dugu. Israelek bere biziraupenerako ezinbestekoak ditu mendebaldeko estatuen, instituzio ezberdinen edota enpresen babesa eta sostengua. Euskal Herrian adibide asko eta asko ditugu, eta horiek seinalatu behar ditugu, boikoteatu eta presionatu. Bai, zuetan zari gara, GAP, EHU, Eusko Jaurlaritza, BBVA, Zapar Gobernua, zuek ere konfitzak zaretu, harremanak eten orain. Eta bestetik, mundu osoan milaka eta milaka pertsonak egin bezala, Israelen aurka mobilizatzen jarraitzea dagokigu. Euskal Herritik ere, Palestina defendatzen ari direnei gure elkartasun osoa bidaltzeko. Bide horretan, Iruñan izango gaituzue larunbatean. Amaitzeko, eskerrik asko hau Euskal Herriak hartu dituzuen ikasle guztiak. Egoera larria da, eta borrokatzen eta presionatzen jarraitzea dagokigu. Geldirik geratzea ez baita aukera bat. Jarrai dezagun genozidioa salatzen, eta konpliziekin guztien aurka kaleak hartzen. Jarrai dezagun Israel suntsitu arte